14 urtekin, esan ziaten 15 egiterako, eta ez nekien zer zen. Ez nuen esaten minbizia, esaten nuen tumor, lasaiagoa zen izen. Hanka pintxauta neukan, eta ezin nuen korrika egin futbolaria nintzen, eta ospitalera eraman zidan ama, eta traumatologa esan zuen, radiografia batekin ja ikusi zuten hor neukala, oso grabea zela. Eta ja, horrengo egunean, Donostiko traumatologekin, ja operazio bat egiteko. Saiatuko ziren hanka lagatzen, baina ezin bazen anputa egingo zidaten. Orkatila kendu, eta hor plaka batzukin seiatu dut eta klabo batzukin, eta orain nire hankakin nau. Gogorra zen. Ospitalean aste bat ingresauta, ez nuen jaten eta, baina irtetxeakoan asko rekuperatzen nuen. Etxean ondo jaten nuen. Ez beti indarrakin egon barzara. Hobeto pasauko duzu. Nola orkatilako kimia oso gogorra zen, igual dañau egin alzidan zeozer eta medula dañau zian eta berriro beste bat eukin dut, orain dela gutxi. Leusemia bat medula osean eta trasplantea egin behar ziaten. Irailan, hemengo medikoa Valentziara bidali ziguten, ze hor daude mediko onak horretarako, eta 3 hilabete egon naiz hor, eta ja trasplante egin diate. Lehenengo ama eta aita, ze beti hor egon dira nirekin, eta gero laguna. Ze lagun onak eukitzea asko laguntzen ditu. Orain bestera pentsatzen dut. Eguna bizi behar dela eguna eta ez egingo dut aste bat pasata gero ez.